Momentu batez bakarrik egoten nintzen hor, eta norbait jozuen, norbaitek jozuen atean. Ordean ni hor bildu nintzen, baina beldur nintzen, bon, normalki auzo bat pastu behar zen, baina ez nakien ea auzoa zenez, edo polizia. Eta ordean atea ireki behar nuen, baina polizia balimaz zenez, banaken segundu bat baizik ez nuen txioa botatzeko. Ordean berdenboran txioa bidali behar nuen. Eta ordean hola horbildu nintzen, ideki nuen bakarrik ate parte hori, eta hor banuen mugikoja eta txioa prest emaiteko. Eta ordean idekitzen dut, eta ba, ezen polizia ezen, ezien auzoak ere, eta ordean hasi zen mintzazen tipoa, eta erraten zuen ardozatzaile zela, eta urtero behin pasatzen zela etxe untan arnoa saltzeko, eta bea hor zenez, eta bar, eta ordean ni ez nuen sinesten sobera bitxia atxematen nuen, eta ordean begiratzen nuen soeiteko ea ezen polizialik bere atzean. Baina horrean eta esplikatu nion, ez, mebea ez da hor nahi baduzu pasatu berantago edo beste egun batez, eta eta eman zidan bere karta. Eta horrean gero utzi nuen karta, eta beak bai ezatu zidan urtero tipo hori pasatzen zela abenduan, eta justu egun horretan pasatu zen.